batasunak aipatu nahiko nituzke. San Gaitanin Mine! Orain dela denbora bat erabaki duelako, zaintza oinarri duten harremanak nahi ditu gara niretzat. Ez daitezen ahaztu berriro, zaintza eta lagun bati behar duenean favore bat egitea. Zaintza gauza asko komplexu eta handiagoa da. Ez da edozer pasata ere horre gogo naiz, ez da. Zure mina beharrak penan nirearen gainetik jartzea. Zaintza da zerbait konpartitzean, garrantzi bereko maila jartzea. Horre gotea, besteak zaintzea. Zu zaintza izaten duzea da, ahurtasuna eta indarra erakustea bestekiko maila berean, tokatzen denean.